fuego, ¿ha botado ya? Txupinazo zan, txupinazo. Uno gustatzen ziren erretzen. Gaitzailako gustatzen txupinazo, baina katitza handiena. Mira, hoi goran, mira goran. ¡Hala, que vienen los rusos! Zenba botatzen jo, Ala, hirugarrena. Bera, guain hirugarrena. Yupi! Oma! Ala, que guai! Fiesta tagarella? Pillo badareta. Pillo? Ui! Hene! Zeta goikatik gendien, Bai. Ba, ez du ez horreita? Txiki ez ari. Zeta goikatzen dien, Altxapo bai, ez da zerrekin. Yubi! Bide konparsatu bakoitza. Ai, Dio, guai. Atizia. Bi faltari. Hone, hoi urrutia gonda. Ostras! Zapelari geikeuta dara, ja. Antizapelariz. Hoi ba! Eta azkenekoa? Oh, txiki ezan, oi. Ah, ez besta hogei jo, dara. Yupi! Hala! Da, besta bat, ojalarte. Une! Lahun da hoi. Bueno, así que digo, ¿no? ¿Sabes que te lepo baina?